6,90, Bai, 6,90. Pero bueno, sabe a tu opinión, pero esto es lo que... Izaragitxuena piztearekin batera, hautxo eder bat etorri zaigu gaur arratsean etxera. Ordu ezkero etxeko denak poztuta zoratzen gera, amorra delako zerutiko luzatorren jainko berbera. Ordiziko azkeneko azoka bereziontara ongi etorri. Hemen gaurko egunez abesten dan bertsozarrak esaten du bezala, eguarri bezperan negu bihotzean. Gaur eguraldiak ez du gehiegi lagundu, baino inor baino beto badakizu ezuek zer dan asteazkenero ordiziko azokara etortzea. Asteazkenero azokara etorri eta gero, erretiroa hartu duten bost emakumei dagokien eskertza eta aitortza emakume diot, bostak emakumeak dielako, eta beti esaten baldin badugu gaurko ordizia elitzatekela ezagutzen duguna izango bere azokarik gabe, nik uste ere zilegi dela eta justo dela aitortzea ordiziko azoka elitzatekela izango asteazkenero bertara etorri dien emakume horiek guztiek gabe. Hori da gaurkoan egin nahiko genukena, Asun, Edurne, Maria Dolores, Juanita eta Lurdesi, eskerrak eman, hainbeste urtez asteazkenero ordiziako azoka etortzeagatik. Asun Etxeberriakin hasiko gea. Asun Etxeberria 80ko hamarkadan amaieran hasi zen, ordiziako azokan saltzaile gisa. Bere postun denetik aurkitzen genuen, barazki, zorroitu, ardi esneki, gazta, lekale eta kontserbak bai. Bere hitzetan, ardi esnea bere garaian ondo saltzen omen zuen, baita fruituak udazkenean ere. Edurnek 1982tik etorri izan da Edurne asteazkeneroko azokara, baina 20 urte aurretik ere hasia zen bere amari azokara laguntzen. Beti izaten zuen laguntzaileren bat, mugimendu handia baitzuen bere postuak. Tolosan bizi den bere anaia ere askotan alboan izan du, bere senarrak denboraldi luzeak egiten zituelako Afrikan zeukan enpresan. Aramatik Altzagara goazela, bidearen eskuinetarako katzen da Gerre Baserria, bertan bizi da Urreta Bizkaia sendia, egun laugarren belaunaldia betetzen dute Ordiziako azokan. Lore eta landare ederrak ekarri izan ditu Ordiziako azokara, baina aintzina garaiko barazkiak ere ekartzen zituzten. Hirurogeita hamarreko hamarkadatik hona gutxik ere egin gabe etorri izan da. Egun Mutiloako Lenkaran auzoan bizi da, Juanita Murriendo,
Bere senarrak lagundutan egutekita baratzean lantzen zituen, ondoren Urrutziako azokara asteazkenetan eta bere garaian ostiral arratsaletan ere ekartzen zituen garaiko barazkiak, kalabazak, tomateak. Lourdes Zuzuza Taundarra, Lauztiarrek auzoko Arratinene Abaserrikoa da. Txiki-txikitatik etorri izan da Urruziako azokara, ama laguntzera, baina 2002an bere ama jubilatu eta gero berak hartu zuen postuaren ardura. Iloba, Aitor eta Aizpa ere izaten zituen laguntzaile, asteazkenero, eta bere produkturik azpimarragarrienak arrauntzak ziren. Egunon eta ongi etorri, Idiazabal jatorrizko izendapenaren esker oneko ekitaldi honetara. Urtero, sasoi honetan, hementxe elkartzen gara, urtean zehar, Idiazabal jatorri izendapeneko gaztagileek lortutako sariak ezagutara ematera. Izarrek esan duen bezala aitortza bat egitea, gure gaztarik preziatuena den Idiazabal gaztak jasotzen ditu aitortza eta sari asko hemen, Euskal Herrian, baina askotan, beti esaten dugu, kanpoan aitortu behar izaten digutela, etxean aitortzen ez dugun hori. Y vamos a comenzar con el concurso internacional Great Taste, celebrado en agosto del 2024. Este concurso es considerado como los Oscars de la alimentación. Se presentan miles de productos que se clasifican en diferentes categorías y suelen ser valorados a través de diferentes catas a ciegas. Urdazubi Urdasiko Bengoetxea gaztetxeak 2 izar lortu zituen Great Taste. Hortxe, familia osoa, behar den bezala, txalo bero bat beraiei, eta zorionak 2 izar hauengatik. Eneko Goiburu, Ondarre gaztandegikoak segurako Eneko Goiburuk ere 2 izar lortu zituen bere ketu gaztarekin. Hementxe txalo bero batekin jaso ditzagun, Ondarre gaztandegiak 2 izar, 2 estrellas con el queso ahumado, los conseguidos por la quesería Ondarre. Eta seguratik Gabirira egingo dugu salto, bertako Baztarrika gaztandegiak 2 sari lortu baitzituen. Izar bat gazta naturalarekin eta beste izar bat ketuarekin. 2 premios obtenidos por la quesería Baztarrika de Gaviria, una estrella con el queso natural y otra estrella con el queso ahumado. Zorionak zuei ere. Eta beste gaztandegi ezagun bat, Ilarduiko Laleze gaztandegiak izar bat lortu zuen gazta naturalarekin. Hementxe, Lalezeko ordezkariak izar bat gazta naturalarekin. Gogoratu dezagun Great Taste sariak ari garela hementxe banatzen. Eta azkenik, Larreako gazta Patxi López de Uralde 2 izar lortu zituen. 2 estrellas conseguidas por Patxi López de Uralde, que sube a recoger las 2 estrellas, una estrella con el queso natural y otra estrella con el queso ahumado. Zorionak Patxi Uralde, en el marco de la Fira en Bergol,
se ha llevado a cabo el concurso de formatges artesans del Pirineo en Seu d'Urgell, donde 2 queserías de la denominación Origen Idiazábal han sido ganadoras de 2 medallas. Jaso dezagun txalo bero batez, Angel Lizoain, atekoa, gazta, Iragiko gaztagilea, zilarrezko domina lortu zuen lehiaketa honetan. Hortxe, bertan lortutako sariarekin, Angel Lizoain. Zorionak, Angel. Eta urrezko domina lortu zuen Sat Olano, Eginoko hartzaia, Eginoko gaztagilea. Beste txalo bero bat. Eginoko gaztak, hori da, ondo ikus dadila lortutako saria lan askoren emaitza bai da. Txalo bero bat, berari ere. Y vamos otra vez a un concurso internacional, en este caso de Lyon y en Frankfurt. Se celebra el International Trophy, recientemente llevado a cabo, en los que cuentan representación casi 300 categorías de quesos y productos lácteos. Han sido 3 queserías de denominación Origen Idiazábal las galardonadas. Txalo bero bat, Sustrai Gaztandegia, Uarte Arakineko gaztagilea, zilarrezko domina lortu zuten Lyongo txapelketan. Hortxe, Sustrai Gaztandegiko bi ordezkariak lortutako sariarekin. Zorionak bioi. Eta Urdaseko Bengoetxeak logró el gran oro en el Frankfurt International Trophy. Txalo bero bat, ikusti dituzue, aurten makina bat sari lortu dituztela. Urdasko Bengoetxea gaztagile. Zorionak. Hortxe, argazkia aterata, zorionak. Eta beste urrezko domina bat lortu zuena, Frankfurt International Trophy, Ricardo Remiro gaztagilea izan zen, gaur ez dugu hemen gure artean beraz garaziko dizkiogu dominak. Eta goazen orain urtero sari ugari lortzen diren lehiaketa edo txapelketara. World Cheese Awards. Hasi gaitezen, Angel Lizoain, atekoa, Iragi, medalla de plata y 2 medallas de bronce. Iragiko Angel Lizoain gaztagileak zilarrezko domina bat eta 2 brontzezko lortu zituen World Cheese Awardsen. Zorionak, Angel. Zilarrezko domina, Baztarrika, Gabiriko gaztandegia. Jaso dezagun txalo bero batez. Gabiriko Baztarrika gaztandegiak zilarrezko domina. Medalla de plata de la quesería Baztarrika de Gaviria. Zorionak. Eta berriro ere, ona gonbidatuko ditugu Urdaztubi Urdaseko Bengoetxeatarrak, una medalla de bronce, una más, diría en el concurso World Cheese Award. Zorionak. Bengoetxeatarraentzat urte oparoa izan da, makina bat domina jaso dituzte, zorionak guztioi. Etxebarri Bilako Buruagak ere 2 domina lortu dituzte, brontzezkoak ez dira hemen gaur gurekin jasotzeko, baino helaraziko dizkiegu. Hemen daude, ala espero dugu behintzat, Martina eta Jon Zeraingoak, Garoa Gaztendegikoak,
urrezko domina bat eta brontzezko domina bat lortu dutenak. Hementxe Jon, zorionak, Garoa gaztandegia Wortxi Zaborzen urrea eta brontzea lortu dituen gaztandegia. Zorionak, urrengoak bi domina lortu zuten, biak brontzezkoak, Jose Ignacio Ugartemendia Gazpio Berastegiko gaztagilea. Hementxe dugu, jaso dezagun txalo bero batez. Jose Ignacio Ugartemendia brontzezko bi medaila lortu dituna Wortxi Zabors lehiaketan. Zorionak, Jose Ignacio. Urrengo gaztagilea ez dugu hemen, Julen Karasatorrek, Arriolako gaztagileak, urrezko domina bat eta brontzezko beste bat lortu zituen, hauek ere helaraziko dizkiegu. Hemen ditugu, orain dela gutxi ere igo direlako ona eskenatokira. Laleze, Ilarduiko gaztagileek, 3 domina lortu zituzten, 3 urrezko domina eta zilarrezko domina bat. Laleze gaztandegia, Wortxi Awards, txapelketan. Hortxe eskubetesari, Ilarduiko Laleze gaztandegia. Zorionik beroenak zueite. Eta horrexara egingo dugu saltu, bertaneko Oian Txiki kooperatibak lortu baitzuen zilarrezko domina bat. Ez daude hemen, beraiek jasotzeko, beraz aurrera egingo dugu. Urrezko domina bat eta zilarrezko beste domina bat lortu dituen gaztagilea Patxi López de Uralde, Larreako gazta. Larreako gaztagileak ere, hauten sari asko jaso ditu, hortxe Wortxi Zaborzen lortutakoak, urrezko domina eta zilarrezkoa. Zorionak, Patxi.